Gutxieneko pentsiodunen mugimenduak 2 martxa hasi ditu gaur, bata Bilbotik eta bestea Bergaratik. Hirugarren bat irtengo da Arabako hiribururantz ere Aguraindik. Izan ere, 3 mobilizazioek hilaren 25ean egingo dute bat Gasteizen, Carlos Lehena enperadorearen plazatik abiatuko den manifestazioan. Gutxieneko pentsioak 1.080 euroraino igotzea izango da mobilizazioetan aldarrikapen nagusia. Bilbotik eta Bergaratik 100 pentsiodun baino gehiago abiatu dira Gasteizerantz eta asteartean Aguraindik abiatuko dira. Eta maiatzaren 25ean guztiek topo egingo dute Arabako hiriburuan eta bertan manifestazio egingo dute eta zertarako Eusko Jaurlaritzari behingoz gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino osatzea aldarrikatzeko. Eta hilaren 29ean gainera Iruñean beste protesta bat egingo dute eta bertan euren aldarrikapenak Nafarroako gobernuari helaziko dizkiote. Gabon, Bizkaiko erresidentzietako beharginak langile publiko gisa aitortzeko eskatu du LABek. Zaintza lanak lan publikoak dira lelopean, dozenaka pertsonak Bilboko erdiguneko kale nagusiak zeharkatu dituzte pasaden larunbatean. Sindikatuak sektoreko langileen erantzuna mobilizatzeko gaitasuna eta indarra nabarmendu zituzten. Ela sindikatuak deituta berriz, Bizkaiko erresidentzietako langilek giza katea osatu zuten iragan ostiralean Bilboko Areatzako zubian, sektore horretan finkatuta dagoen eredua aldatzeko. Aiara Durreta. Zaintza sektorean greba egun gehiago Bizkaiko saregoitza pribatuetan batetik larunbatean LABek dituta protesta egin zuten Bilbon eta bertan egoitzetako beharginak langile publiko gisa aitortzeko eskatu zuen sindikatuak zehazki astebeteko grebaldia bukatu zen egunean. Eta bestetik elak ditutako grebak jarraitzen du 2 asteko grebaldia abiatu baitzuen. Eta zaintza sektorean greba egun gehiago adimen urritasunariekin diharduten gaude eta Gorabide enpresetako beharginek asteon 5 eguneko grebaldia abiatuko dute. Eta zer eskatzen dute soldata igoerak eta lan baldintzetan hobekuntzak. Hori bai, egoera enpresa guztako beharginek Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote lan gatazka. 2 greba egun burutu dituzte Osakidetzako beharginek. Ostiraletik sindikatuek manifestazioak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen salatzeko osasun sailarekin dituzten negoziazioak geldituta daudela. Aiara Durreta. Lehen arretan gehiago inbertitzea, galdutako eros ahalmena berreskuratzea eta behin-behinekotasun tasa 8% mugatzea besteak beste aldarrikatu zuten osasun publikoko milaka lagunek ostegunean eta ostiralean. Sindikatuen arabera grebak arrakasta handia izan zuen. Lehenengo greba egunak 50%ko jarraipena izan zuen eta bigarrenak berriz 75%koa. Baina osasun sailak dio 14%koa izan dela. Joan den ostiral gauetik larunbat goizaldera bitarte izan ziren euritek kalte handiak eragin zituzten Urumealdean eta Bortzirietan, Nafarroan. Zehazki, herri kaltetuenak Arano, Bera eta Lesaka izan ziren. Asteburuan, auzolanean aritu dira garbiketa lanak egiten ahaltzen neurrian behintzat. Uholdeek utzitako loia eta ura garbitzeko aukera izan badut ere, zenbat luizi ezin izan dituzte konpondu. Asteazkenean, Nafarroako gobernuak bilera bat egingo du eta bertan euri jasek eragindako kalte guztiak aurkeztu beharko dituzte. Gaur hasi dira kalte horiek neurtzen. Hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, SOS Navarratik eta zia erreka hori gainezka egindula eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Eta Bilbon garapen ekonomikoa eta kalitatezko enplegua garatzen jarraitzeko proposamenak aurkeztu ditu Juan Maria Aburtok Bilboko udaleko EAJaren alkategaiak. Agintaldi berri honetan baliabide gehiago aktibatuko ditugu enpresa eta sektore estrategikoak erakartzeko, talentua erakarri eta txikitzeko, eta bertako merkataritza lehiakorra indartzeko. Ekintzailetzan jarduteko lekurik onena izan nahi dugu, ekintzailetzaren hiriburua, kalitatezko enplegu egonkorra sortzeko.
Lursail berri garapena sustatuko dugu Zorrotzaurreko hiri parke teknologikoan. Adimen artifizialaren eta berrikuntzaren poloa bultzatuko dugu Zorrotzaurreko uhartearen ipar muturrean. Eta ikus entzunezko poloa Zorrotzako muturrean. Bilbon filmaketan sektoreari bultzada emateko. Nazioarteko ekintzailetza zentroaren bigarren fasea aktibatuko dugu atzerriko beste merkatu batzuetara iristeko. Eta maila lokalago batean neurria egindako erabateko laguntza zerbitzu eskainiko dugu gutxienez 600 enpresa berri sortzeko eta 900 enplegu inguru sortzeko. Atzo Ondarroan ibilaldia ospatu zen XL Lopean. Zubizar ikastolak oso balantze ona egin du. Adierazi dute ikastolak hasieratik aldarrikatu duela Euskal Herri osorako hezkuntza sistema euskalduna. Algortako San Nikolas ikastolari eman diote 2024ko ibilaldiaren lekukoa. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Pentsiodunen mugimenduak 2 martxa abiatu ditu gaur, eguerdiko 12etan, bata Bilbotik hasita eta bestea Bergaratik. Gasteizera gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino heltzeko helburua izan dute. 3 zutabeak, esan bezala, Gasteizen bilduko dira Carlos Lehenengoa enperadorearen plazan eta handik manifestazio bat egingo dute. Horren inguruan hitz egiteko Anamez Euskal Herriko Pentsiodunen mugimenduko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo, Ana? Bai, kaixo. Esan dugu martxak gaur atera dira, bat Bilbotik eta bestea Bergaratik. Nola hasi dira? Bilbokoan, Bilboko martxan egonaz eta Bilboko honetan nabil. Bilbokoa izan da, unkigarria, hiel lagun urten dugu, udaletxe urreko eskilara horietatik. Eta gero, birian oso ondo, eguraldia lagun, jente pilo bat ikusi dugu kanpoan, martxe horretan, txaloa joten, oso ondo, oso ona izin gaurko urtera hori. Zein da zuen aldarri nagusia, nolakoa da oraingo pentsiodunen egoera? 1.080 euro gutxienezko pentsio hori, danontzat lortzea.
Eta horretarako, Madrileri eskatu badiogu be, Madrile momentu honetan ondino, betzat Madrilek ez du zehaztu dirurik horretarako, eta bueno, bitartean eskatzen dutzegu, bai Gasteizko gobernuri eta bai Iruñako gobernuri 1.080 eurora pensio guztiak osagarritzea. Hori da guzti honen helburua. Esan duzu baita ere, ostegunean Gasteizen batuko zaretela eta manifestazio bat egingo duzuela. Zeintzuk dira manifestazio horren aurreikuspenak? Bueno, dagoena da momentuz. Bizkaiatik 8 autobus bete dira, manifestazio horretara joateko. Gipuzkoatik atzora arte 6 autobus bazeuden, eta gero badakigu beste persona batzuk kotxe joango direla. Beraz, nik uste dut manifestazio potente bat egingo dugula parlamento inguruan. Gaur egungo bizi kostuaren hazkundea ez da, gero eta adineko eta pentsiodun gehiagok ez zarete hilaren amaierara heltzen, orduan hori da, ez? Askok zarete 1.080 euroko pentsioa eskatzen duzuenak, gainera gehienak emakumeak zarete, beraz ere hor genero arrakala ikus daiteke, ez da? Ego Euskal Herrian, Nafarroa eta erkidego honetan, danak batu ezkero, 200.000 lagunetik gora dira, 1.080 berako pensiorekin bizi direnak. Argi dagoena da, neguan esate baterako ezinezkoa dela argindarra, kalefazioa eta bar, zan nahi dut. Kaliazko bizitza duin bat bizial izateko, derrigorrezkoa da gutxienez 1.080 euroko pensioa kobratzea. Argi dagoena da, horietatik, historia zehar emakumeok beste funtzio batzu bete ditugulako, horietatik asko dira, gehienak dira emakumeak. Izugarri da emakumeen egoeria. Pensio batzuak, bakardadea, eta, gauza guztioi ez egaitik, emakumea izan dalako, bere historia zehar eta bere lan produktiboa egiten ibili badabe, lan produktibo oso eskazak izan dituena bera izan da, batez ere, oso modu prekarioan lan egin du, soldata oso bajoekin, eta gero beste emakume asko egonda etxean, jakin dakigun moden historia zehar holan izan da, eta momentu honetan jarraitzen dago emakumea izatea, batez emakume izatea zaintza lanak egiten dituena. Pero horrek gaur egungo pensio sistema honekin, horiek izango lirateke pensio no kontributibak direnak esaten dugun moduen, eta ez dira altzen, emakume asko dago oso modu eskazian bizidana eta baldintza oso eskazetan. Esan dugu, ez da, ostegunean Gasteizen batuko zarete, 29an ere Iruñean egongo zarete, ez dakit aurrerantzean mobilizazio gehiago egiteko aurreikuspenak barkatu dituzuen buruan? Bai, baditugu, badaude beste ekimen batzuk eta main gainean, gertatzen da lehenengo honekin amaituko dugu, eta bai, besteak beste dagoena da, ponentzia bat egin dugu, eta ponentzia hori bai aurkeztu dugu bai Iruñako parlamentuen eta bai Gasteizko parlamentuen, eta ponentzia horrek esaten duena da, pensio guztiak osagarritzeko 1.080 eurora dirurik badagola. Egin dugu ikerketa bat, segurantza soziala berak dituen taulekin, esan nahi dut, segurantza soziala dituen dato ofizialekin egin dugu. Eta hori da beste ekimen bat, ez da? Hor, nahi duguna da, hor batzorde bat edo osatzea, guk aurkeztu dugun ponentzia horren ganean eztabaidak egiteko. Hori da beste ekimen bat. Baina gero kalean jarraituko dugu egoten, eta kalean egiteko baditugu main ganean ere beste proposamen batzuk. Oraindik erabakita ez dauzenak, baina guk kalean egongo gara. Argi dagoena da, gauza batzuk lortu ditugu, baina lortu ditugu batez ere kalean egon garelako. Bestelako biharrek ere egiten dira, baina batez ere kalean egon garelako eta jarraituko dugu. Esaten dugun moduen eta gaur ere hori izaten ibili gara, borroka da, antza, bide bakarra zer bestela, inok ez digu kasurik egiten eta guk jarraituko dugu borrokan. Ana, oraindik ia 4 egun gelditzen zaizkizue gutxi gora bera Gasteizera heltzeko, animo eta gertutik jarraituko dugu egiten dituzuen ekimen guztiak. Mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zego hori, eta nahi duzun arte.
Bestalde, bi greba egun burutu dituzte Osakidetzako langileek. Ostiralean sindikatuek manifestazioak egin zituzten Bilbon, Donostian eta Gasteizen salatzeko osasun sailarekin dituzten negoziazioak geldituta daudela. Entzun ditzagun sindikatuen hitzak. Estimazioa ikusita, 175 jarraipena dauka grebak gaurkoan, azpimarratzea bai, berriro ere Osakidetzak manipulatu egiten duela jarraipen datuak eta kalkuloa egiteko kontutan hartu beharrean benetan greba eskubidea daukaten langileen kopurua, zerbitzu minimoak ez direzelako plantilla osoko kopuru hartzen dula. Eskubideak urratzen direnean, beste arlo batzuetara joaten dira lan egitera, eta horregatik momentu honetan ez daukagu profesional nahikorik gizartearen osasun beharrak betetzeko. Eta horregatik esaten diogu Osakidetzari eta osasun sailburuari berriro negoziatu behar dute, eta hori egin ezean mobilizatzen jarraituko gara. Zerbitzu publikoen afera zeresan handia izan du azken aldian. Donostiako alkategaiek eta zerrendakideek osasun publikoaren gaia jorratu dute gurean. Entzun. Aspalditik da, nik esango nuke 20 urte atzea joan beharko genukela, urras batzuk ematen diela, erabaki politiko batzuk hartzen diela, norabide batean, eta norabide hori da geota osasun sistema pobreago bateruntz eta privatizazia horuntz. Batzutan ez zuzenean, modu ez zuzenean batzutan, baina hori errealitate bada, eta errealitate bada momentu honetan herritar asko, donostiar asko ere bai noski, egiten dutela bere seguru pribatuak, ez dialako ondo atenitua sentitzen Osakidetzan. Ni uste hartutako erabaki guzti horien ondorioak batetik diala zen lan baldintza dituzten orain langileek, geota lankarga gehiago, geota langile gutxiago, estresa izugarria, horrek ekartzeitu bajak, horrek ekartzeitu azarreak, horrela ezin da zerbitzu on bat bermatu, eta geho ze ondorioa ditu herritarren artean. Azken finean, bermatu beharko genukena da kalitatezko zerbitzu bat ematen deula, osasun arloan ere, eta ikusten dena da kalitatea geota txarragoa dara. Eta honi buelta emateko lehenengo urratsa da onartzea ez dagoela ondo osasun sistema. Eta ikusten nahi geha behin eta berriz errepikatzen dela Eusko Jaurlaritzan aldetik gauza ez dagoela gaizki, eta herritarra berri esateue gaizki dagoelako. Eta bai langile bezala, bai erabiltzaile bezala, nik esan dezaket, eta nik uste kalean galetu eskio danak kontatu diala gauzak okerrein dutela azkeneko urtetan. Orduan, buelta emateko arazo bat dagoela kondutan hartu, langileekin, eragileekin, gainontzeko alderdi politikoekin, sindikatuekin, esei eta soluzioak bilatzen hasi. Epe motzian zaila izango ja, baina Bildu jarri ditu mahai gainean batzu, eta epe ertain luzea pentsatuz lan inbiarra dago, beti ere osasun sistema publiko sendo bat izango deula helburu bezala jarri. Egia da, seguru aski osasun zerbitzuak ikututa irten dire da pandemia egoeratik, gaizki pasatu dute, oso gaizki pasatu dute, eta ez da erreza ez, baino uste dut bermatu behar dugu da osasun publiko sistema indartsu bat, nik uste dut bade da, Osakidetza hori bade da, arazoak izan ditzazke, arazo horiei aurre egin behartzaile, baina etorkizunera begira osasun publiko sistema sendo baten aldeko apustua egin behar da ez. Osi, Donostiadeako osia, badirudi gauzak pixka bat baretu dire da, elkarrizketan nik uste izan behar du da horri irteera emateko tresna nagusia. Osasun arloan, aipatu nahi nuke egin behar dugula, egin beharrekoa, gure auzoetako osasun zentroetan, oinarrizko eta lehenengo atentzioko osasuna bermatzeko, kalitatea bermatzeko. Eta hor Osakidetzak lan handia dauka. Eta Donostiako udalak hor jarri behar da firme eta tinko gure auzoetako ambulategiak eta eskaintzen duten zerbitzuak gero eta hobeto, gero eta indartsuago eta ez kontrakoak.
baita onkologikoarekin edo Donostiako ospitalerekin gertatzen ari den liskarra, ezta? Guk ezin dugu onartu Donostiar bezala referentzialtasun hori galtzea eta espezialidade batzuk Bilbora eramatea. Hori ez dugu onartuko. Oso kezkatuta gauden noski baietz, eta langilei entzuten, haiek esaten duten entzuten badugu, arazo handi bat dagoela nabarmena da eta zerbait egin behar dugu. Guretzat Osakidetza defendatzea gure ADN-ean dago, oso garrantzitsua da, eta ziur izango gaude behar diren errekursoak han daudela bai. Osasun publikoan ere Eusko Alderdi Jeltzaleak arazo bat sortzen ari da. Betidanik nabarmendu dugu guztiok, Euskaldun guztion diruarekin Bilbo adibidez berasten ari dela eta proiektu asko han garatzen direla guztion diruekin, ezta? Zerbitzu bat Donostian baldin dago, garestiagoa da beste alde batera eramatea eta ez sortzea. Hori alde batetik. Beste aldetik, zentren kokapena ez daude ondo pentsatutak. Adibidez, hemen Aldazearrean zentru berria, Bretxako Peskaderiaren edifizioa jarraiko dela, ventilazio arazoekin, kokapen arazoekin, eta hori bai dela udaletxeko ere erabakia. Eta zaintza sektorean greba gehiago iragarri dituzte, Bizkaiko zahar-egoitzetako langileek greban jarraitzen dute elak deituta. Bestalde, adimen urritasuna dutenekin diharduten Gorabide eta Gaude enpresetako langileek ere lan uztea egingo dute. Eta Araban ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun deitu dituzte biharko eta asteazkenerako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baina ez dute erantzunik jaso oraindik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore horretako hitzarmen bat eskatzen. ELAk eta LABek sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko.
Gai izaldatuta 5.000 lagun baino gehiago bildu dira Gasteizen lurraren defentsan. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako aldarrikapenek bat egin dute Euskal Herria bizirik ekimenak ditutako manifestazioan. Bertan, landa eremuari eta naturgunei eraso egiten dieten makroproiektuak gelditzea exijitu dute. Araba, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, Bizkaia eta Gipuzkoako 5.000 lagun bildu dira Gasteizen Euskal Herria bizirik plataformak deitutako manifestazioan. Lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean, euren aldarrikapenak eta salaketak kaleratu dituzte Arabako hiriburuan. Manifestazioa larunbat honetan egin dute San Anton plazatik Foru plazara. Lurralde bakoitzeko kide banak eraman dute pankarta eta Arabako lautadako nekazariek euren traktoreekin ireki diete bidea. Horrekin batera zenbait performance ikusi dira. Pankarta eta lelo nagusien atzean, tokian tokiko aldarrikapen ugari izan dira protagonista. Besteak beste, zentral eoliko eta fotovoltaikoen atzetearen eta erraustegien kontra. Foru plazan amaiera ekitaldia egin dute, bertan Euskal Herria bizirik plataformako bozeramaileek Eusko Jaurlaritzak onartu berri duen energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala gogor kritikatu dute. Dagoeneko, 80 eragile ekologista, sozial eta politiko baino gehiago atziki dira Euskal Herria bizirik ekimenera. Eta asteburuan Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin dituzte beran, Lesakan eta Aranon. Zorionez, soilik kalteak materialak izan dira. Asteazkenean berriz, Nafarroako gobernuak bilera bat egingo du eta bertan euri jasek eragindako kalte guztiak aurkeztu beharko dituzte. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euri jasa bortitzek uholdeak eragin ditu beran eta Lesakan, eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan, hasta zelaietako euri neurketan, metro kuadroko 53 litro jaso zituen, eta goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan. Bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luizi batek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena hori, goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik, eta zia erreka hori gainezka egindula, eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora, eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa, eta jendartea bisatu, bomberokin egon, eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori, pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira, eta ordua ere alakoa zen, gauez, eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar, eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Hondakinen afera agenda politikoan puripurian dagoen gaia da. Donostiako alkatetzarako hautagaiek ere hondakinen kudeaketaren inguruan hitz egin dute. Entzun dezagun. 15 gobernatu genunian iria, adostuzun batea iritsi ginala alderdi sozialistarekin, eta 5. kontenedorea jarri genula Donostian.
eta konpromisoa zen 2 urtetara baloratzea, zen nolako emaitzak eman zituen, eta horren arabera erabaki berriak hartzea. Etxan sekulan egin, balorazio hori, eta ordun irabazi genitun reziklajearen ehunekoak gora, galdu India, ez du gora iten, momentuetan Gipuzkoan gutxien reziklatzen duena Donostia da, eta nik uste berplanteatu behar dela zer egin behar deun. Eta azterketa serio bat egin behar da, ez da berdina auzo batzutan gertatzen dena, beste auzotan gertatzen dena, baina helburua izan behar du gutxienez Gipuzkoako mediara iristea. Gipuzkoan herri batzuk ehuneko 80 dabiltza, Gipuzkoaren media ehuneko 50 gora dago, eta helburu izan behar du. Nik uste dut aurrera pausoak eman behar ditugu da gaikako bilketa horretan, ez? Hor badaukagu oraindik zer hobetu, batez ere organikoarekin, txarte da jarri genuen, deskontu sistemak jarri genituen jendeak erabili zezan, baita ere kontenedore hori, baina hor oraindik dago bekuntzarako margena, eta nik uste horregin behar da. Besteetan ondo gaude, kristadari dagokio honean adibidez estatuko errekorra daukagu hirian, birziklapen mailari edo tasari dagokio honean, edukiontzietan eta kartoietan eta paperetan ere bai, baina organikoan egin behar dugu bereziki da. Egin behar dana da indartu birziklapena, eta alde horretatik badugu baita ere bidea egiteko, ez da? Gipuzkoa zorionez oso nivel altuak eta onak ditu, birziklapenari dagokionez, genuen arazoa zaborrekin konponduta dago, zorionez, badaukagu Zubietako erraskailua eta bere inguruan egin diran infrastruktura guztiak, eta Donostian egin behar deuna da aurrera, birziklapen tasak igotzeko. Bai, altuak dira Beiran eta gainerako gainerako elementuan, eta organikoan eta egin behar dugu baita ere aurrera. Ezaretu behar dugu gehiago birziklatzea eta birziklatzeko kultur bat sortzea eta sendotzea. Nik adibidez etxean ia guztia birziklatzen dut, eta horrela lortu duguna da erresto hori oso txikia izatea. Nire errestoko poltsa txikia, igual 7 edo 10 egunean behin jaisten dut. Eta hori lortu behar dugu, ze beste momentu batzuetan eta udalerri batzuetan egiten dena, ez da, atez-ate hori, guk uste dugu ez dela efizientea eta oso garestia da. Landarlan ingurumen elkarteak jakinarazi duenez, Espainiako garraio mugikortasun eta hiri agenda ministerioak HTaren lanak hasi ditu Aralarren eta Nafarroako eta Gipuzkoako udalek jaso dute lan horiei buruzko dokumentazioa. HTak Nafarroa eta Euskal Y-koa lotzeko 2 aukera proposatzen ditu, bata Gasteiz bidez eta bestea Ezkio itsaso plataforma intermodala erabiliz.
Hauteskunde egunera begira azken txanpan sartuak dira alderdi guztiak. Zentzu horretan, ekitaldiz josita izan da asteburua, EAeko eta Nafarroako hautagaiak jotake dabiltza hauteskunde kanpainaren erdian, badakitelako asko dagoela jokoan eta boza bakoitzagatik borroka egin behar dutelako. Zentzu arrunteko apustua da, eskubiak alderatzeko instituzioetatik, soilik aukera bakarra dago herri honetan ezkerretik eta burujabetzatik. Eta aukera hori Euskal Herria Bildu da. Utzi esaiozue zuen mezu toksikoak Euskadin zabaltzeari. Zuena konpondu nahikoa duzue baita alderdiaren barruan eta utzi lasai Euskal gizartea. Argi ulertu dezagun. Une honetan indarrean dakagun zerga eredua 2015ean EAJak alderdi jeltzaleak alderdi popularrarekin adostutakoa da. Astebete gelditzen da sozialistok garaipena lortzeko eta herri honen etorkizuna gure eskuetan egoteko. Votar Partido Socialista es votar Sánchez, es votar Otegi, es votar Bildu. Eta udal eta foru hauteskundei lotuta gaurkoan Maria Ubarretxenak Arrasateko EAJko alkategaiak mugikortasuna eta irisgarritasunari lotuta bere alderdiak zer proposatzen duen azaldu du gurean. Zate baterako, komentatu dotzuten bezala, baina auzo batzuetan jarri ditugu gaio publiko horrek, baina Arrasaten auzo altu asko dare, eta gainera, orain dela 20 urtetik, ez da BAP inbertziorik auzoetan egin, orduan asko dago egiteko, nahiz eta asko egin den, asko dago egiteko. Eta guk planteatzen dugu gure programan hor, Gorostiza auzorako igogailu sistema bat, irisgarritasuna hobetzeko auzuen, eta bebai Altamiran. Altamira ere da auzo bat, momentu honetan barrera arkitektoniko asko daukona, hor ere, baia egiten ari gara obra plana, eta hori izango da gure lehentasunetako bat. Grupo San Juanen ere plaza berrurbanizatzea bizilagunekin batera, ointzen bukatu berri dugu bizilagunekin parte hartze prozesua, egiteko ere zerbait, bizilagunek ere ondo ikusten daubiena, eta San Andres auzuen gudarien plaza. Orduan ikusten duzuen bezala, auzo desbernietarako badauzkagu proposamen zehatzak, ze uste dugu gainera herritarrek nahi dauiela jakin, eta nire auzoan, zer errez, apur bat, proposamen zehatzekin goiez, oso bakoitzarako zer. Etxebizitzaren auziari dagokionez, Ubarretxenak aipatu du ekohousing etxe intergenerazional bat diseinatzen ari direla, adinekoen bakardadeari aurre egiteko eta gazteen emantzipazioa errazteko. Arrasate gainera, unibertsitatea aukita, ikasleak dauzkagu ere kanpotik, eta horrek egiten du ere, alokairuko merkatua, ez dela izaten merkea, eta ez dagoela egoten gainera aukera handiegirik. Guk horrekin, etxe bizitzak martzan dode momentu honetan esate baterako, Jaurlaritzarekin batera dotazionalak edo suskidura etxe bizitzak deitzen diren horrek gaztiendako bidiratuta, gaur-gaurko Arrasaten oraindik horrelako eraikuntzarik ez daukagu, lehena izango da, eta guazen ikusten zelan funtzionatuko dauen, eta guk badaukagu proiektu bat ere, hor daukagu mesedeen etxea edo, lehen zen eskola bat momentu honetan utzi dagoena, metrokarratu izugarriak dauzkana, eta hor planteatzen ari gara ekohousing intergenerazional bat, bai pertsona nagusientzako eta bai gaztientzako alokairuan bizi ahal izateko, ezta? Zerbitzu amankomunekin, pentsatzen dugu etorkizunera begira jarri behar garala, eta 21. mendean berrikuntzara joan behar garala. Eta horrelako arazoei bide emateko, gauza kreatibo eta gauza berriak jarri behar ditugu lan mai gainean. Eta guretzako adibidez, ekohousing hori izan daiteke gainera referentzia bat. Orduan, gu dagoeneko diseinuan ari gara, Arrasateko kooperatiba baten eskutik, Izia kooperatibaren eskutik, barroko diseinua dana eginda dago, eta gure proiektua hori da. Pentsatzen dugu gainera zaharrak edo nagusiak asko daude gure herrian, nahiko populazio zaharkitua daukagu Arrasaten, eta bada ere nagusien artean bakardadea arazo bat. Orduan pentsatzen dugu, izango litzatekela arazo ezberdinei bide emateko aukera bat. Bai nagusien bakardade eta nagusien dituzten beharrei, baina bai gaztiek daukien beharrei, eta bien artean intergenerazionalki ere, hor zubiak sortu. Orduan, guk horrekin ditzen du guztiz bat, eta hori sustatuko dugu zalantzari gabe.
Arrasateko alkate izaten jarraitzeko ilusio eta gogo handiarekin dagoela dio eta azken 8 urteetako lana azpimarratu du. Bueno, guk uste dugu Arrasatek jasan izan duela, edo bizi izan duela, hobeto esan da, azken 8 urteetan eraldaketa nagusi bat, eta kalera irtan da ikusten dira, emaitzak, zeran aldatu den herrixak aurrera indago asko, gauza berri askokin, ikusten da ere, lasaitasuma dauela kalien, eta pentsatzen dut, eraldaketa horrekin jarraitzu beharra dauela, eta horregatik aurkezten gara berriro. Bai, hirigintzaldetik ere jasan izan du, eraldaketa handi bat, esate baterako, duela 8 urte 500 metro bidegorri besterik ez geunkan, Arrasaten, eta momentu honetan badauzkagu 8 kilometro, eta hor, oraineko bule barra badaukagu, eta ikusten da, askozaz ere jende gehiago badabilela, bizikletan, ikastolara joaten, neskamutikuak, edo bizikletan, edo patinetian, jende gehiago kalian, bai oinez, bai bizikletan. Ze azkenian, gure helburuetako bat bai izan da hori, berreskuratzia herrixa jendian dako, oinezko ondako, lehentasuna emutia jendiai, eta ibilgailu pribatuari poliki-poliki garrantzia hori kentzen joatia. Horbe adibidez, Arrasatek dauzko auzo altu pilo bat, auzoak dia oso garrantzitsuak, eta bere garaian jendea bertara bizitzera joan zainean oin dela, 20-30 urte jendea esan gaztia, baina hor egun ja jende nagusi asko bizi da auzo horietan, eta bultzatu dugu asko igogailu publikoak ipintzia, gu alkatetzara iritzi gintzenean Arrasaten 3 igogailu publiko zeren, eta momentu honetan daz 12, eta hor bai ikusten da, errestuin jakiela bai, auzo horietako jendiai, zentrora gestia, erosketak egiteko, edo oinezien gehiago ibiltzeko, eta gero bai, gauza asko, esate baterako aurrei begira be, parkiak, parke estalirik Arrasaten ez geunkan, bapez. Eta hori dauzko gu 3 parke estaliz, eurixa behitzen dago, eta neguan be, umiekin joateko joan beharra dago, edo ur parkeak, orduan, bai ikusten dugu, hor aurrera egin dauela. Eta gero be, kulturari begira, gure herrixan sentimendu komunitarioa da oso ondixa, elkarte pilo badaz, mota guztietakoak eragile asko daz, eta horrek itzen dago Arrasate apur bat ezberdinez, hor dago gure nortasunaren zati importante bat, elkarkidetza, kolaborazio, mundu guzti hori, eta oin bedaukagu hor kulturola, eta Joan Arzamendi musika etxea, nun bildu diezen gure herriko 18 kultur talde, eraikin baten barnean, euskaltegia be kokatu gau hor, nahitxa, zergatik, euskara ikastara datorren hori be, apur bat blai egin da izala be bai euskal kulturarekin. Eta hori izan da, izango da kulturaren ikuspuntutik eta musikaren ikuspuntutik bai, epizentro oso garrantzitsu bat gure herrixan. Orduan, ikusten gau, aurrera pauso ikaragarriak inditxula Arrasatek, eta 21. mendeko bide honean doiarrela, Europak markatzen dauan, etorkizuneko herri hori, nun herria berreskuratu behar dugun herritarrentzako. Eta hori izan da batez be gure helburua, eta hori izan bia da, datorren urtetarako be bai gure helburua. Donostiako alkatetzarako hautagaiek euskara izan dute hizpide, horren inguruan hizkuntza politikak eta hezkuntzaren arloa jorratu dute gurean, entzun. Guretzat euskara gure hizkuntza da eta gure kulturaren oinarria eta mamila da. Eta gu garbi daukau euskaraz bizitzeko eskubide guzti daukagula, eta administrazioek bermatu behar dugula euskaraz bizitzeko eta relazioa administrazioekin euskara izango dela bermatzea. Kezkatuta, epaitegietan hasten dialako erabaki batzuk hartzen, politikatik asko dutenak, eta nolabait mugatu egiten dutenak administrazioek hartu behar dituzten erabakiek. Nik uste ezagutza euskararena gora indula, erabili behintzat ez da beraka egin du, baita Donostian ere, eta galetu beharko nioke gure buruai zergatik gertatzen da nahu ez. Eta nik uste planteamendu orokorrak egin behar diala, bai medioek, bai instituzioak, bai bakoitza bere arloetan, ze pixua dakan euskerak, eta zein behar deun erabiltzeko gehiago euskera normaltasun guztiarekin. Sententzia badatoz,
evidentemente, izango bagenu hemen erabakitzeko eskubidea eta dependentzi hori, judikatura horrena, gauzak erresagoa izango liateke, baina, sententzia horien aurrean ere, erabaki batzuk hartu behar dira, sendoak behar dute izan, eta nik uste hemen beste arlo askotan bezala, ezinbestekoa dela euskalgintzarekin lan ditea. Nik uste euskalgintzan dagoela jende asko oso implikatua euskerarekin, eta administrazioek orokorrian, hoiekin elkarlan bat egin behar dute, ze azken finean gu behintzat garbi daukagu. Euskera gure hizkuntza da, euskera egunerokotasunean erabili behar den normaltasun guztiarekin, eta danon artean, baina baita instituzioetatik, bermea jarri behar ditugu hori horrela izan da. Larri xamarra iruditzen zaizkit epaileak egite dituzten interpretazio horiek. Nik oso garbi daukat euskera hizkuntza ofiziala da, eta euskaldiztunek eskubideak dauzkagu da, eta funtzio publikoak, administrazio publikoak eskubide horiek bermatu egin behar dituela, ez? Beraz ez dut ulertzen nolatan dan posible, ez? Euskal administrazio publikoan ofiziala dan hizkuntza batekiko horrelako epaiak azaltzea, horregaitik tarteratu zuen egitea Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta guk hemen ere halakorik izango bagenuke, espero detezetz, baina ez dakit, defendatuko genuke hori ez da, ezin dela horrela izan. Euskara ezin da instrumento politikoa bihurtu. Urte askotan horrela izan da, eta ezin da horrela jarraitu. Euskara eta gaztelera edo espainola gure bi hizkuntzak dira, bi hizkuntz ofizialak. Eta nik usten dut, borroka hauek ez direla batere onak. Ez euskararentzat eta ez euskararen erabileraren normalizazioentzat. Eta alde horretatik, perfilak markatuta daude, eta nik usten dut euskarak behar duena dala normalizatzea, ez politizatzea. Instituzioak gure hizkuntzan funtzionatzea eskubide bat da, eta hori defendatu behar da. Nik uste dut oso garrantzitsua dela gure hizkuntz eskubideak defendatzea beti, ez? Eta legeak aplikatzea. Gauza da, ziur izan gaude, izan behar dugu, legeak beti proporzionatutak daudela, eta denok sentitzen dugula gure eskubideak ondo defendatzen diren. Guztion eskubidea errespetatzen eta defendatzen dugu, baina guk betidanik esan duguna da departamentu sail edo zerbitzu bat elebiduna izateko ez dela behar departamentu horien pertsona guztiak elebidunak izatea. Nolabait oreka bilatu behar dugu eta Uliaspik ateratako irizpideekin hori ere guk uste ez dela errespetatzen. Nik euskuntza sistema ondo ikusten dut, horra apustu bat egiten ari dira, Jaurlaritzaren aldetik, lege berriarekin. Niri importantea iruditzen zait kontutan hartzea bat euskararen gaia, eta nik uste dut eduki beharko genduke da hezkuntza sistema bat nun bermatzen den euskararen ezagutza, egiten den aukera egin da, eta hori nik uste bermatu egin beharko ditzateke da, eta baita ere segregaziorik sortzen ez duen hezkuntza eskaintza bat, ez? Getorik ez sortzearen. Hori oso konplexua da, eta ikusten ari gara, konplexua izaten ari dela, nik uste gizarte bezala horren aldeko apustua egin behar dugu. Guk defendatzen dugu Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko Euskal Eskola Publikoa, eta horretan buru belarri egingo dugu, eta egiten ari gara orain arte gure hezkuntza, udal hezkuntza departamentuaren eskutik, ezta? Eta nik usten dut hor alderdi sozialistak garbi daukala bere posizioa, kalitatezko hezkuntza publikoa. Guretzat hezkuntza publikoa oso garrantzitsua da, defendatzea, eta lege berri hau uste dugu ez duela defendatzen
oso balore garrantzitsuak denak behar dugu eskubidea eskola publiko sendo bat edukitzea, eta horregatik ezin dugu bozkatu lege hau parlamentoan. Gai zaldatuko dugu. Orain izan ere, omenaldia egin diete Ezkaban, gerra zibilean gotortuta eduki zituzten presoei. Iesaldiaren 85. urteurrena da, eta ekitaldian lehenengoz presorien familietako emakumeak jarri dituzte erdigunean. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea, ni ez nintzake ontzigabeko itxaz gizona algea. Iez betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Ni ez nintzake oinaztearen menpeko miserablea, oiuzekenen destinatzaile txipenaren semea. Eta omenaldiez gabiltzara duela 15 urte, Iñaki Otxoa de Olza mendigoizale iruindarra zenduzen 7.400 metroko altueran Nepalgo Annapurnan. Asteburu honetan, mendigoizale Nafarrari omenaldia egin diote Beriain mendian, entrenamenduetan maiz igotzen zuen mendian, hain zuzen ere. Baitango lurraldetan, non geratzen den denbora, non ez dagoen arnaz bideri, non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen, erraldoiaren ondora, igonazazu nire mendira, zure gailurretik gora. Bestalde, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako erregistro zibilek 123 sexualdaketa izapidetu dituzte martxotik. Martxoaren 2an sartu zen indarrean translegea, eta ordutik sexua aldatzeko egindako espedienten artean 5 jada amaitu dira, 41 aurretiko hitzorduaren fasean daude, eta 97 hasita daude. Eta ikastoleen elkarteak ibilbideari elkar saria jasoko du, bide luzea eta Euskal Herria euskalduntzeko bidean ekarpen handia egin duela iritzita. Bereziki nabarmendu dute, eskolarako materiala sortzeko egindako lana, horrez gain, eusko ikaskuntzak ere elkar saria jasoko du.
Eta kulturarloan gaubekako Subertiadaren 6. edizioa ospatuko da 4 kontzerturekin. Emanaldiak Batxikaboko San Martin eta Tuestako Andra Mariaren elizetan egingo dira uztailaren 1-tik 11-ara. Kiroletan berriz minbiziaren aurka Gipuzkoan 9. lasterketa eta martxa solidarioa ospatu da igande honetan Donostian. 1800 parte hartzailerekin berdez tindatu da hiria. Bildutako dirua pazientei zein senidei arreta eta doako zerbitzuak eskaintzen jarraitu ahal izateko erabiliko da. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira, gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusatarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.